Kaixo, gaur Wikipediari buruz hitz egiteko jantzi dut botika zarrean oparitutako kamiseta bat. Segurtasunari buruzko ekimen bat egin dute eta hura grabatzera joan da begira. Ze kamiseta elegante oparitu dute. Baina gaurko kontua da apirilaren hasieran Donostian izango diran Wikimedia jardunaldietan nahi dugula jakin eta nahi dugula zuekin batera gogo eta egin Wikipedia gure eskoletan, gure institutoetan nola erabiltzen den. Orduan bururatu zaigu, nola bait segida bat irudikatzea eta segida horretan lau pausu jarri ditugu ikastetxean erabili daitezke modu ezberdinak antolatzeko edo pixka bat mailakatzeko eta gero hemen gorriz alde honetan eskoletatik at edo eskoletatik aratago ba, eskualdetan, lurraldetan eta pixka bat hezkuntza sisteman nola planteatu daiteken. Lehenengo ideia da, konsultatzeko, badakizue Wikipedia toki gehienetan eta pertsona gehienak erabiltzen dutela da zerbait jakiteko. Googlek bilaketa bat egiten duenean ere normalean Wikipediara jotzen du. Orduan euskaraz idazten duzuenean eta euskal Wikipediara joko du eta konsultatzeko erabili dezakegu. Gure ideia da esatea Wikipedia konsultatzea modu pertsonalean egin daiteke, taldeka hola planteatuta, edo klasean modu programatu batean. Bigarren maila batean, gure ustez, oinarrizko testu bezala erabili daiteke. Testu liburu asko daude, eta segun ze behar izan dauzkazun, bueno, joko duzue testu ezberdinetara. Baina, baliteke kasu batzutan, Wikipedian saltzen den informazioarekin moldatzea, eta orduan jarri dugu, bai input bezala, zuk jakin nahi duzun, zure jakin mina asetzeko behar duzun informazio bideratzeko, baina baita ere Wikipedia definizioz editatzeko eta kolaboratiboki idazteko aukera ematen du. Planteatu dugu editatzea, Wikipedian datozen edukiak editatzeko, eta horren hor ere hiru modu ezberdin ikusi ditugu, ez da? Zuzenketa txikiak egiteko, eginda dauden orrialdei zuzenketak egiteko, badakizu ere, erabiltzaile bakoitzak Wikipedian izen ematen duenean zirriborroak egiteko aukera duela, hori proba horria deitzen da. Erabiltzaile bakoitzak nahi beste proba horri egin ditzake gero egingo diren ekarpenetara jo baino lehen. Eta orduan, editatzeko hirugarren maila izango litzateke zure proba horrien gauzak konprobatuta dauzkazunean ekarpen osoak egin. Baina, gure ustez, hiru pausu hauek modu globalago batean planteatu daitezke ikastetxe batean. Ikastetxe horrek lan kooperatiboa eta ezagutza irekia bultzatu nahi duen neurrian, ba, lan koordinatu, planifikatu eta antolatu bat egin dezake. Orduan, bai mintegika, hori izango litzateke, bueno, gutxienez mintegi batzuk, erabili dezatela modu planifikatuan, eta bere ikastetxeko planetan eta IKT-en erabilpenetik haratago, pentsatuko du nola bultzatu batez hori ikasleen arteko lan kooperatiboa eta eurak eraikitzen duten jakituria nola modu irekian zabaldu. Auzo lana, orain modan dagoen hitz bat izateaz gain betidani gure herrian lan egiteko modu bat izan da. Bueno, ba, gure proposamena da auzolanean egiten dugun hori islatzea gure Euskal Herri digitalean. 8. lurraldea deitu diogu, hashtag hau jarri dugu eta Wikipedia eskolan jarioan hashtag zuenez dena ez da ikastetxe mailan ibiltzen baizik eta badugu ere ikastetxetik haratago eskualdean antolatuta lurralde mailan edo hezkuntza sistema osoan modu planifikatuan lan egitea. Gure proposamena datorren apirilaren 6an zuekin batera hau eztabaidatzea da, zuen ekarpenak eta batez ere zuen praktika konkretuak ezagutuz jakin zer ari garen egiten eta pentsatzea nola ikastetxetik haratago badugu zenbait lan egin eta 8. lurralde hori denon artean
gure hizkuntzaren lurralde digital hori egiteko badugu galtzarete lan.